Gabon denoi, dizketan eta beno, beti bezala, hemen gera, Dark Souls bi Scholar of the First Sin zuzenean pasatzeko asmoarekin, eta beno, ekingo diogu. Gogoratu atzo bi bosakatu nituala eta ze tokitan utzi genuen. Alako molino euskeraz nola errota joe. Aiama, euskaldunen naiz eta ez batzutan burugun ninten zait. Alago errota baten barruan, ben gogoratu pozoina zegoela pila bat, eta erre genuen, eta bueno, horre bueltak agintzen. Gero hemen utzi genuen, nibele zigotzen igo nuelako. Eta ingo duena, itzuliko geha. Toki harta, agonaxe, justu. Eta, bueno, amatik ekingo jogu, oan ja alde bat ikusi genuen, eta oen beste aldera jongo. Hortaz. Pertsona formoan gaude, beraz. Ai, 2000 harima askatzen zizkian beste tipoarek eskailera realizateko. Hora, eseri egiten ez eta erten. Menos. Haber tema baldokaten sumoneatzeko. Bakarra jodik eta eida zaten hau. Ez egaztako zer, Eseriko naiz. Terako naiz eta berriz. Gora, no? Bateko. Batuta. Ai, hau NPC-a zen, así que invokatuko ez. Aber mezitzen. Egoetena da, hauetako bat hartu. Promesa bat maten izkian. Ale, 3000, perfecto. Ze 2000 bernitu. What? Then let's... All right. It'll be just a moment. Horatu zateziun eskaira bat. Hartzeko 2000 pagatu. Eskaira jarko zigura, ordaintzen dizkegu. Go on ahead. I won't offer this deal twice. Bale, baina, erosteko dauzka, latigoa, alako garra, atzo CD-na zantzuna, eta egurrezko eskudoa. Armaduran zen daukan. Ale, lapurrana. Eta bendozke kutsilloak, bizkozia aromatika. Bale. Hau uste beste zerbait eta zara baina. Xemiei duen dela ertameretz izan arraro. Prezioa hola izatea. Behiratuko eta. Amendik. Nora jutan zen. Gauza zerbait dago hartzeko. Bueno, ez da gaizki, titanika punteia. Vale, horra zingea pasau. Baina ulertuko zute zeatik ordaindu behar nioen bat, ez banean ordaintzen ez dizketela gora guztien ze produktu dauzkan, saltzeko. Eta ero ulertuko zuten. Txaina, itzein nengo dugu, mazpara. Aprender gesto.
Bat? Well, apparently, there's this monster lady, right? And the poison, well, you know, health and beauty, and I thought only human women were so petty. That creature, she was human once, you know? Yeah? In fact, she was wed to the prince of that nearby castle. But her husband? He had feelings for another. The princess was desperate and sought eternal beauty, hoping that it would restore the prince's affection. You see what I mean? Before long, the princess's ire transformed her into a monster. Now, listen here. When do you think this all happened? Long ago, when this very land was called something else. We say Drangleic now, but countless kingdoms have risen and fallen on this very spot. And this won't be the last. Oh no. Hori aurreko batean beste tipo batek esan zigun, ez? Harri... Zentzen, harriz datuta segun tipa hura, azkatu genuen, eta beak esan zien Drangleic izena zuela, eta flipatu egiten zuen. Bea hainbeste denbora ontzen harriz datuta, esaten zigun hori. Hemen erreinu asko zein dial. That damned hag just can't let her old flame go. She's going to get us all burnt. God, I'm not going to die in this dump. God, all. Oi! Oi. Hortaz, oain... Guazen gora. Eta... Arrai. Eso, arma konpontzekoa. Zen berdun. Utziko jot raidi jipoia ematen. Irutzen zait rai hau bosera ez dela sartuko. Hau ez dela iritsiko, lehenagotik behar desartuko ala. Hortaz, gema de vida gutxi. Tipo normal bada, da NPC-a. Pasai... Bai, espadoiak, da ono. Vale. Pip, pip, pip. Bebe. Vale, beak ematen ditu hostiakoak increíble die. Bai. Kaso egin. Amendik, lehenko amendik ingo alde bitzuldi. Hemen, uste neko arriskutzu zala toki hau. Baina zerbait hona zegoela. Vale, pozoinan nahi ez dit afektatzen horrela. Ez, raik esan dizuet. Ez dala itzultzen zera. Ego, bosan azten ez du egiten. Ez... Jode, kasai. En fin, ezkerrak inbokatzeko bila don. Bale. Bera, mimiko bat. Hau da mimikoa. Goratzen nola, kofrei golpe bat ematen nioen. Hau da, eta zik.
zute ikusi. Azkarrak kasai hori jodion, ze bestela nik akaso enion joko kofrei, gara sorpresa hartuko. Eta espata dukat. Erabilikoet bat, zepila bat dauzkat. Non iriki da? Lehenengo tipa hau inbokatukoet, kolore doratukoa da. Gai gustatzen zaizkitze osoan, normalen jende hona izaten da, behira. Handik ez dago zehar ez. Hau, ondo etorriko zaite esertzuk, baina ezin daiz eseri orain. Inbokatu etelako. Kakazarra. Ez dakitena non erteren da antzia. Beste objektu hori. Ego, farozen ateakin egin detena. Hor, farozen harriakin egin detena, jo. Atea eta. Zein ez ezaten. Bufon Thomas, bale. Hau inbokatu behar dugu. NPC bada. Zuk jende normala inbokatzen badezu. Hau etakoa zeiten da. Bosa zailagoa bihurtzen da. Vale. Baina NPC bat inbokatzen badezu, bosa ez da zailagoa egiten. Ez da gize hostiatan nahi zen, horra gezi. Zertan nahi da horra gezia botatzen. Boss hau importantea da, Da anfiano horietako bat. Azkar pozoinetik atera. Tomás, hostia. Vale. Hostia, kontuz. Ozio bat. Ja eren bat kenduta bizitza. Beste posizio bat hartukoet. Vale, horretik bufoi honen mordoak entzen dio, bez? Zaziak hatu du. Kentzea letrero puta hori. Vale. Eta... Eta, vale, bakatuta. Izate zute, jolas honetan bosako zorrazaia. Konparatzen dezu Dark Souls batekoakin eta... oso zorrazaia. Vale. Mujer mantén la calma. Veneno, pero... Eta hemen ez banago diskoatuta. Vale. Bagiz ez honetan hau. Vale, hau da igo gailua eskatzeko falta den kasuan. Bueno, oen segundutxo baten jungo beha zara. Hogerara. Arma hau konpontzeko. Epa. Bale. Zaten etzen zei kurtzan hor zegona. Eta zan, hori.
arma zea daukat, apurtzeko zorian daukat. Ez. Zer da hori? Eraztun bat daukat. Ez. Hoen haukan, hau. Bale, eta horrena da eskudua eta bezala zartzen da. Hau ez. Hemen haukan, hau. Zan nahi du hor. Zerbait apurtzek daukat. Eskudua akaso. Ez durazio 60. Ez, da nauka. Zer da ikur hori? Ikuste dituzute ez, osasuna eta horien azpia. Baukat fletxa gora, hori da estamina azkar berreskuratzeko, anilloak egiten duna, bestea da bisu gehiago emateko eta bestea. Bastakit. Dejako honek ze demontre ireki da horrek. Denan, koño. Por cierto, horra arma batzuk hartu ditut, ez, leheno? Zein otezie? A ber... Bat ustet lantza bazar. Bai, bat hauza. Meh. Eta gehiago zertu ditut. Beste hau hartu, antxo efaen. Ez? Bai, hoxe zen. Arbeiratuko dugu itxuraz nolakoan. Holet. Kentzen dugu, jarriko ere espata. Hendik ez dakit ze demontre egiten zen. Piedra de faros. Arekin ze? Banaka ekarriko ditut. Zer. Zaila bestia. Biren artean harrapatuta, akaso zein dezakaso. Eta behar daukaten eskudu hau usten daiko hona azala. Hau gogoratzen eizen. Hau zen di. Hau di. Zerten, ez dut ulertzen batzutan jolazak. Horitzai gustatzen oso ondo ez dauket bat detekzioa zean. Eta farrozen zea horrekin mozkeatuta zeitzet, Ez dakit nun ostian iriki da. Eta bueno, oen jungo toki batea, supotzatzen da, oen jungo tokian dagola zea bat, askua bat, eta askoa hori ematen badiogu, goratzen da erreure fortalezakoa, bare ematen badiogu, ja armak elektrifikatu da holakoak ditzazke, eraz? Komeni da askoa hori tokatzen ez. Baina, uste utxi katana bat zartzen dula, katana bat eraz. Hori erosi berra dago,
lortu erra da bai, ala bai, katana erosteko. Behiratu azpare. Vale, bat torreon de hierroa iritsi dira. Hemen hogera bat. Hostia. Zeurenik objektu hori hartzeko enberko ala zea. Bideiatuko emaiulara nibelek igotzeko. Objektu hori hartzeko eraztunen bat oberko ala, laba gainean ibiltzeko. Dark Souls baten bazegon. Merezituko naiz. Zer hori? Ataque de este. Nibeliko ditut. Eta besteak erabiliko ditut zer erosteko, gema dibidak. Zer uste boss bakarra euskatela. Boss mietalar honekin ba desente eroski. Hemen sortzi. Perfecto. Da, bai. Noin zuleko gara. Bueno, a ver, non dago. Bera, esan dizuet, tipo honekin hitzein. Baina hemen egiten dituna da, eskaera jarri, hemen bera gesteko. Wait, the name's Gil. Alright. I have everything. Oska objektu batzu, bueno, lehenoko berdinak. You want to go down there? Fine, sure. You need a ladder then, but you'll Vale, segun zenbat jartzen duzun da. Eskera luzeago emotzo jartzen zu. Oh, hello again. Hemen, zeurenik objektu guztiak erosi behar dizkiot, urrengo objektua jartzen jutu. Eta Lester Humberko erosten, ze objektu bat neko hona da. Eta hemen begiratuko ez dut arma mejoratuko gehiago, ze ja urrengo mejora nahi dut egin ze utxikatan. Beraz ez dut espaita gehiago mejoratuko, eta ingo dutena da orain gauden tokia alduan bezala pasa. Espata honekin. Bentsatzen, aurreko tokian nahiko errez pasa, beraz toki haure arazo handirik gabe pasa berko nukela. No? Ez den nahi inbokatzea, hori da zea, behan kontra borroka egitea nahi badez. Katanekin datozte, honen zea. Akmena kaso ona izango litzateke. Bai, armaura eta hemen pozo, hau kenduin bete, armaura aldetenean. Ze dauka jarreta pozionean aurka ona dana. Eta jarri berdet zean kontra ona dena, sangrador kontra ona dena. Eta sangrador izango da resistentzia sangrador, ez hemorragia barkatu, eta 3 hau. Eta 3 jetxe egiten da, eta hauzen da, maskara den maniki. Ostara, nahiko ona da. Resistentzi fizikoa gesten da, baina hemorragiana desente igotzen da. Baina ez, nahiago eta hau, ze besteak gehiagi gesten dira. Hau men, 19, 29. Hauxe. Astunena ere bada. Gatzi, 13.
Hiru hau ere. Eta hau eta bat. Eta 19, bederatzi barkatu. 14 ondiena. 15, 22, eta 27. Karo honek beste resistentzia batzuk gehiago ematen dizkit. Ondo errodatzen dut, así que itxoin. Bai jarri. Ara ze ondo. Gauzen da. Bilhammer. Bueno, ez dut inerren bogatuko neu jungo naiz. Neure kasaka. Ate hori iriki baino da nago. Hara utxita dago. Eta gure. Bueno, NPC bat da, Sharon, la esgrimista. Da, estoke bat ekin zorruk bat jara. Kontu zago, ze oso ondo jaki izten dute, zeite. Hori. Guardia apurtzi. Chain. Ez espata guapo, Ah, bagiz espata da nau. Orduan, espata honekin baldin badao, NPC hau, zea da. Nola da. DLC version tagoa da. Dark Souls 2an agertzetzen. Espata hori DLC batekoa da. Pentsatzet, ena oso seguru. Partiponen launtzitan, egazen irie. Neko gorra da, Sharon hau. Baina, zer da? Ah, bale, hau ikusi dut, zer da. Very well. No pressure. Why? I mean... Vale. Esaten duen aurrengo baten, letiko du. Hemen ikotzen gea. Hemen hain berde guna da. Hau induztin gea. Saltoin. Hartu. Akatu da. Tonteria tematen du baina hartu behar da. Berrein gea. Hoi asko bezala. Honen lasaiago zeiten da. Iporrekin itzeiten da. Zareana. Ez. Rakazarra. Pero hori naiz eta, bueno, ja naukan zerre hemen egiteko. Ah, unean naukan saltatzea. Ez dut ikusi harri hori. Baina zenbat inbazioa naiz jasaten, ez? Egia da toki hau da PvP-erako toki oso garrantzitsu bat uste. Jende pila bat ditzen dara. Hortik enbet harri horta salto, pero hortik horre.
Ez. Bueno, gutxienez bain rekuperatu ahal izango zeite. Amen. Ona etorrita. Beste berri salto den behar. Ez detena ulertzen hainbeste inbazio. No. Ez, berri zein berko. Bueno, amendik egin dezaket salto, ez? Ez, bestetik enberde buelta. Beste itzulia enberde. Azide berriz tiponen hau. Ea, lurrean zema marka duen jendea PvP egiteko. Zatizu, eteki hau da toki nahiko famatua zeit. PvP. Azalten behar dut pixkat klinatuago. Berriz. Hala, muaz. Hala, ez beste inbazioik ez jotea. Zela katxonde bat ikutzen zait. Mundu ustia hemen egotean zait. Onda data. Lehenoko behar da. Ez NPC bat dago, inondik. Pixka broma irutzen zait. Alaren bateu magia kenduta ez dala oso gorra izango. Ez radiante bat ez. Dano... Jo, magoa da eta gaina nire baina hobeagoa da, zera. Espatak inkartzaz. Zer ostu. Ila no. Joder. Norbait inpogozkatu beharko eta. Zenbat inbazio, etzen normala edutzen NPCen enbeste inbazio ikustu. Vlogs. Ezagertu da. Gutxen ezagertu da. Hauzen da. Hauzen. Bat darani elonek laguntzen ditan. Katana. Gorria. Nik inbokatu eten ez? Nik da inbokatzen, no? Ez dago inora. Ana egin behar bat.
sortu da momentutik, ipoi pixkat hartu du, ez? Ole! Buen. Joder. Ataque horren. Berriro konexio eroida ez dakizeatik gaur oso eskia biela mateu. Berrez, akatu egin nago. Ez dakit zer egin. Zaien berko naiz norbaiten inbokazio atera arte. Zeharraren inona ez dakit. Invokazio zeinik ez da. Zide kontra. Joder, borroka egiteko da. Bien. Alea, guazen amendi. Launtzetiten bitartean zeakin, paiaz honekin. Joder, ez que dauzka gaina repertorioa dauka. Vale, ja bizitza ardian. Atzeatuko naiz da behituko eta behar lurrean markei bat bat inbokatzen. Ai, ze zaila analizki bat. Horrengot pulta zenea bat. Haundi hori da zaila ezki batzen. Ez dut ulertzen. Osea. Bola horrekin. Imaginatzen da zen. Hostia. Bueno, ez diken, ez diken. Hor bai. Joditu, aio. Jamaica. Venga. Kostatu zait,
Paladin Leroy. Venga, zen. Beste invokazio, beste inbadizioa baldin mago, ja... Horkulo hartzea, Hor tipoa dago. Han bera jongo da. Bez, atzetik, Jamaika. Vale. Zer hau katana bat, ez? Zerbait laga du. Ni horren bilanoa. Piedra de faros bat. Baina, egon, Txoin, vale. Baina horra dispatzea eta. Aha. Vale. Vale, ondo. Hori hona zan. Hemendik gatoz? Vale, ona. Importantea da sezonatan zadun jakit. Kontu ze gezioiek ematen dituen jipoia inkreibea. Ez. Joder. Katana horietako bat lortu berdet. Ia, ezaten da. Kontuz. Kontuz. Epa. Aztu naiz, Nire gezikin. Gema bat hartuko eta hemen bera asalto ingoet. Vale, Jamaika jondaiela bitartez. Bidea garbitzen. Nik hemen gauzatxo batzuk hartu ditut. Kontuz egia hauekin espata elektrikoa daukatuta. Anillo de vida. Más uno. Honek, oraindik gehiago igotzen dizkit. Bizitza maximo. Ai, ez, hemendik ez, egia. Bide diskuatu ea, hemendik. Hemendik pasa gara. Kontuz, hor jende asko txoa gota.
Bale, akatu egin dute. Tania akako naute. Zaten joan ez bana ez moitzen. Akatu naute ja. Ai, ba. Ez que hemen por culo maten dute arrokero beti. Karo gainera daukate, poetzia jute matzea, ez daukate. Ezpata elektrikoa. Arkoan nahiko ez eta gaina. Vale, invazioik ez dago. Se montero ez datorala. Ai, getorreko komitio. Ah, por cierto, tipo honekin ez dut. Zan dut bat, zatik ez duen lehenengoan harrapatu. Alako, zahata hori atera indu. Arko duen horiek ematea deportiboa. Zabeldur bat. Pasako ala izatzea. Karri ona. Vale, honek ez dauka elektrika. Vale, fletxak. Well, A ber, ikusi behar dauze. Jo zarazka. Vale. Bat erosikoet. Hau egun nadia. Vale. cheers. Aitzen behar dugu. Why? I'm mainly a treasure hunter, you see. Mainly a merchant on the side. A ring a bang, looking for a find, following me instincts. I don't care what thing's worth. What matters is whether it grabs me. Do I enjoy what I do? Oh, that's a good question. Zen. I suppose I must. I've been doing it for ages. There's good iron in these parts. An old king even used it to build a castle. But the thing was too heavy. It slowly sank into the ground. Fire spouted from the earth, and the place turned into this. At least, that's what I've been told. A bad story, eh? So, what'll it be? Anything for you today? Hey, you know that old fella? Blue sword. He talks really highly of you. I didn't want to disappoint him, so I just sort of talked around it. Let me just say, there are lots of legendary swords out there.
runner, you see. When you a room back. Magari non ho contato io. Así que... Igoko da, seguru. A ver. Bueno. Venga. Hecho. Joder. Archi hasi da. Ah, vale, begira non dago. Pentsat arutzokoa bota ditela. Pentsaten aintzat. Horiak. Hemen Dark Souls batean bezala, usten dut geziak kurba hartzen dutela botota ere. Gezi inteligente. Vale. Gemak dira, zartuko. Gezi asko euskat eta hemenko guztia aldeetan guztia garbitukoet geziz. Bentsatze hauek. Hartu larra. Arburura asmatzen dut. Elevator. Pixkana. Telepano. Horria. Eta bildurtu iten da? Koina beste bat da. Hau sartu da. Hau ez da hain gotzatia. Eta bestea... Baina, azkar itzurria, ere tokira. Eta igorti etorri. Eta bestea. Ya. Joder.
kasualitatea... Vale, ez da mugitzen zezin da nigana etorri alde hortu. Burura esmatzen dira. Beak baki erasotzen nahi zaizkera, baina ez du antzematen hon. Hain urruti daudat. Eta beste esan. Garek disparatu ikentela, urruti da. Saldo. Hori. Azkarrakatu da, lurrean dagona. Hori. Izteak. Bueno. Biharrena bai, lehena nahiko diskutibleaz. Ez. Ai, ama, gilipollas. Berrezteten tokira erreda batuta, eta... Eta hoxe gertatzen da. Eta hain berriz azirak. Abizen goten. Bakatuko bitartean. Gorritako ateizkiot ematen. Hoi normalean. Gu baina asko zute. Niveles eta armas eta... Eira, horre emate un jipoia. Para arre. Ematen duz dagoela inor, bokatzeko bat. Agarra aurrerago bat da. Drogador, venga. Ez, karo, zuen aurrean da ez eitatik, genaiz bate farmeatzen beraz. Nivelez akaso pixkat, beherago goaz. Berko litzakena baina. Pufi ere bai, ze hostia. Prison tropela jongo bea. Zautentzak. Masa. Vale, nebitarte zagoengoet. Bueno, horren beharrik ez, jipoitu dute.
Perfecto, bi okupatzen dira. Jolasa pasala ezketzu kasi zu burruken gabe. Zeuru bat ema badagula jolasa pasatu duna. Burruka iken gabe. Bien, magia hori gustatzen zait. Eta oantxei. Jamaika lehenokoa. Vale, arco grande. Ben, horra salten behar dut, Vale. Bai, arriskutza izan da, de tres pares de cojones esaten da. Beraz. Bai. Epa. Se montre dau. Ok, ura eta... Ez dut ulertzen arroza bat, non hostia irikitzeten. Bale, hau espata bat da... Forza duten entzat. Barkatuko ja, baina hortik ez dian nahi. Bueno, endezakegu boss hau, ez? Ni berez hori nahiko nuke. Boss hau egingo dago. Vale. Hau opzionala da boss hau. Demonio la fundición. Bueno, egin egingo dugu. Uste erasoa daukala nahiko potentea, eta arekin kontu zibili berdala, bestala ez dala. Gauza hundia esaten da. Kontuz estaminakin. Coño. Coño. Jode, falta sana. Ai. Tipo da nada, kombatea, magoa. Drogador, eman gipoia. Oño, hori baien nula espero. Beste pozio bat. Arraroa ez topatzea beste zeik. Kontuz atzea. Ez topatzea beste hogerarik bidean. Hildana, jaguela, hostia. Gezkein dut, estamina gehiagi gaztatu dut. Kakazarra, eta oin berriz bide puta guztia guen. Ai, ez dekten alfidat barrozoiek zeiten duten, jasotan. Bueno, endeguna da espata. Ezin detibli, hoeta lau berdiarako indarra. Eskalatuen txarra ez dauka. Oaingoan nola eskalatzen du? DC.
area joan. Ez da hain azkarra, ez da bete, baina oso potentea da. Ezpa. Eta beste bat erabiliko dugu. Hora aurkitzen dutan berriz jendea. Bueno, seak nahi nintzen. Barakamarte. Ez dut angizki kendu barakamarteak ere. Angizki zen eta gutxi, Nahikoa kendu dio. Arra gertzen da markaik. Ezke pena ematen dit, asko da. Hori da, jolas honetan garesti ordaintzen duzu inpazientzia. Eta inpazienti izan naiz, naiz alnuen gehi, nahi ikusiet osasunez asko txitzaiola falta, alnuen gehiena egitea. Eta inpazientzia garesti ordaintzen da, jolas honetan. Hartuko dugu. Berez bozura saltatu daiteke. Azkar. Bien, drogador berriz. Ai, ama. Norbaitek inbokatu. Zeneiko hona zen, tipo drogador eta gaina magia zaukan arean zendatzen zuna. Muei de nadien NPC bat ez zaukan magia bat. Zaizkit armaura ematen hau. Ba, okerra bat. Vale. Beiratuko berriz invokazioko marke galda. Bat bitarteko dauden zaurik, morraia horian akentzut. Ez eta hainbeste importazioan. Bosa hor. Zematen du inorrez tabla, beraz. Neu jarraitu bat. Batzu beiratuko da mundi.
Es que tipo nei... Hemendik enbideo, bestela gero porkulo gehi ematako. Bueno. Ah, coño, arkua ere eman diate. Gigantea. Oantxe behiratuko dugu, tipo abarkatutako den. Behirango, no etorri da. Fletxa behar dut, gotzea, kontakor. Tipo uste troleatzena. Hortaz, eman diate... CC DA eta erabili dezaket. Mira, ez dudatu gabe. Vale, honentzat, fletxa dia. Ez da guke. Vale, hau ezin dut erabili, beraz, engotena, kendu. Ez honentzat dia grandes fletxas, ez txikiak. Hoi garestia izaten dia, de cojones. Bueno, itxoin, ze hemen datozte... Tipo hori flipatu inda, aurre ikunda. Benei light amen. Kajazarra. Vale. Bueno, tipo honek askoak gila mateu ze. Ea bakarrik alde guzti hori garbituit. Oen doa, alde horta. Uf. Kendu, atzea. Enuen zaudultu egin behar. Aztu itentzaizki beste, arkeroan aldamenean beste bi gaue daude. Tipo pixeta lo loko. Propou. Saiatu dulu. Horda marka mesera handia txikia. Hau, zena txarra da. Morokei. Ole. Vale. Normal gas. Ay. Hombre, tipo acaso te va a cargar finalísimo, su vendeu que precipitaciones eta jauzi. Hau ikusten ala? Joder. Hone beta aurreko erosio ditu.
Berrarkan arte obliko. Beste arma ez gastatzen. Ya verán dugu. Tiba abajo. Joder. Ez ustu hartu duten. Tipo hau. Zua kontemplatzen. Ez da, partida sartzen ezen bakotzen jendeatok izbardenean da bilen, oze? Bo, dagoen. Da bilen ez dagoen. Gara. Zer dizute, jolas honetan bossak ez dira izaiak eta bitarteko da zaila. Dark Soulsen aldiz alderantziz da. Bitarteko ez da ina zaila, baina bossak dira oso zaila. Ai. Hoxena. Korri. Beste atatzetik. Bale, baina hau etzan zartzen. Bat erabilikot. Baina, kontuz. Baina biadakos. Leheno bat etzan zartzen, eta interbentean zartzen. Ganamos. Ojo la saco para allá, arranque. Radiante bat hartuko dut, osasuna guztiz errekuperatzeko. Nio marka ez dago. Eske beste ura. Beste norbait dut horrez. Bale, imaginatzen zen dut.
izan Gareth. Ai, Police bombs. Lehen ez da gurekin. Vale, ematen du mago bat, klerigo hauetako bat. Latigoak indoa. Ai, ama. Bat inbokatzen dut, eta bere mundura ikutzen. Berriz inbokatu got. Niz da idonez zerren bila da bila. Bere mundura itzultzeotan. Bere mundura itzulea berriz. Handik join gara. Nik ez bera. Bai. Parabola for the win. Eta hori da. Bera, nire baino altuago izatean. Akatza. Akatza, beak egin zen, akatza. Nik eharki egin ez akatza. Estamina. Ez detengo, boss opzionala bakarrik ez detengo. Norbaitekin egiten dut. Norbaitekin egiten duzunan bossa indartsua gore bada. Hoi da arazo. Bueno, akaso tipo horia izan lagunen batei izan da. Horren invokazio marka jarriko zula eta asko egiten dute hori. Lagun batei izan, non dagoen invokazio marka, eta laguna zailo. Eta ez bada zaitu lagunak inbokatzen, eta zeure mundu ditzula. Ze jola zontan ezin dezu zeun nahi dezun lagunan mundura jun. Ego nahi geldik. Saltatu za. Tipo hori zoratu indatzeko, ez? Joder. Nere puru interia que nahi zate deleitatzen,
Egoteko geldik, ostia. Vale, es que hangoak atiro nauka. Arreglazik ez ditik. Hemen disparo bat eta aurrera ertzen dut. Aurraka, behan bakizu zer da. Lagako zegoz. Tipo hauekin gaina bazta ditut, eza guztiak. Gezi guztiak. Bai, ni hain hau disparatzen. Hande moskatuta denez, Bida de barros horrek, non de montere irikidita. Ate hau ezin dugu iriki. Beheko palanka hortatik enberda zua itzan du. Ez ditu barek ez gaitu ikusten. Ez da jauzen, Urrun bateako inber ditut, farmeatu, dirua, eta erosi pozoidun geziak. Heneko nadia ze urrutitik pozoitzen duzu tipoa. Eta ez, pozoia efektuen arte zaiotitzea. Disparatuko jot. Hor da honei. Ez zaitei disparatzen ez? Ez. Hau tipo ez da lehena ibili, gurekin. Vale. Prestado.
Ni hartu nau. Dale, eman aurra. Handik ez du iten esplozioana. Beti utzi berdet energian parte bat. Nerekin entretenitza bain pixkatean. Ez diogu zarrak entzen. Urrutira. Askotan inbaditu. Norbait inbokatzen dezutenean, eriotzatik gertu dagonean, bestea. Jakin bezute? Fuera. Oain beak egin behar duen bezala. Oain beak egin behar du adibidez, zein. Entretenitu nire gana atentzioan nigandik desbiatzeko. Vale, atzea. Vale. Ez, urruti. Vale, ezpatai dagoen, zuak egiten. Ez diot kentzen tipo honi ezerrez. Ezerrez, Atentzioan nik... Ostia. Urruti. Ez aiakatu. Vale. Alertoen... Az... Ai, ama... Aztu ingo naiz bozontaz eta beste hain. Beste bideara. Ez diote zarrekintzen. Karo. Hauei ondo kentzen diote ezak. Mazoak. Sortu da... Amabia lardun txibida. Irikiko dugu este bidea eta antxe utziko dugu. Ze hogeira badago aurrerago. Gara estopatzen den norbait launtzeko presa. Eskar. Trevor. Peteako Trevor izango da. Bien. Guazar. Gaina kolore doratua zan beraz dakienetako bat. Beak egingo du hori. Bitartez hona etorreko naiz. Vale. Abrauzen da. Bueno, bai. Bestela kontratatuko eta gero biak itzulik eraziko ditut. Ba ez. Ezinko eta. Vale, izegi. Har bultzatzen detan leheno bezala. Ez que beira, ez diote zerrek entzen. Eta daukan bizitza izugarrea da, tipo Trevorrena.
Vale, bakatuta. Ai. Hori da zoroan egiten jutea. Deitzen zen. Arramen bada norbait ditzeko. Batipa garbitzeko, gero bere mundura itzuliko. Bosa ez dut ez nahi zaiatuko ditu. Beste bide hartuko, eta gaina uste, hemen inguruan balatzea. Nola da. Beste objektu hori. Askoa. Beraz. Zeiten duzu. Karo goituko txiria. Ai, hauxe bai genuen gazpera. Vale, akatu behar dira, berriz. A ber, ja bost. Zenbat erabilitu dut, ja. Ar norbait topatze detan. Minimoki. Zea dena. Burua daukana. Eta ez dana juten zoro bat mogan. Arba, guazen. Beste norbait topatzen bat inbokatzeko urare ekarrikat gure. Nahi de garbitzea, bidea. Beste ikaz. Non dago zeit? Elektrifikatu dauzka. Vale. Ez dago ez hor, zeinurik ez. Vale. Goazen gora. Mendik. Hau disparatu. Ez da baino horren bokatzeko toki, zeik? Bale, norbait burua daukana. Bale, baina zeatik ez diogu minik egiten. Hasta orain bai, guain arte ez. En fin. Vale, akatu. Vale, tipo hori eskatuko et.
Arma bat eman diate, ez? Dakit zein? Baina bai, uste da ez. Hau izalizke? Ez dakit, behiratuko et. Ba Asgarden masa bat dauka. Akaso komeni da bosa egitea, Porque masa kentzen diote boss hauei gehiena masa horiek kentzen diote. Vale. Hau esaten dit. Zerrekin disparatzen du? Bai ez dakit. Vale. Enkargat... dago bat. Ez, hila zen. Enkargatuko nahi. Honek. Beste tipoa nahi juntzai. Euskara. Vale, guazen. Vale, eura izai. Floki. Vale. Darlin. Dan jarrerik. Hau. Sterling magoa ematen dudala Sterling. Bossa egingo dugu, Naiz eta ez esan. Itxoin. Hemen zerbait dago. Gran flecha destruktiba, vale. Beste norbait hartzen dugu? Ez, ja gehiagik izango beha eta... Venga. Ai, Asgard... Honea zindu sartu. Egia. Aztu zait. Beak inbokazioko seinale txikia zaukan jarrita. Kagada egin dut, Beste bat ez inbokatzen. Baina agurtzen nahi izan. Joder. Ematen du tipo honet desente kentzen dula. Hilda no. Es... Milagro zen hau hilda. Vale. Baina hau hilda. Bizitzan laurden bat bagarrek. Ez diot kentzen ezaz. Arma batzeko. Ai, ama. Beno. Ja, bai. Hau ja azkena da. Oan jungo irikitzea eta porkitzea. Txarrena da naizela gastatzen, hauek. Eta urrongo kapitulorako farmeatu inberkotela zen. Hauek lortzeko eroste. Zeatik ez dagoan, LOL.
Biko etxaia. Falta da, ez? Ze gauza arraro. Ze gauza arraro zuiko. Pozio. Ez dakit, posizio bat dagoen osozia? Zer, no? Hau gaina tipo hondi gana atortzea. Gauza beste bat datorna, Norbait zara, ja pixkan azkatzen nahi nez. Beste jendez. Ai, badakit Dark Souls. Ontatik ze partean gehien postatzen ez egiten. Hau, baina askoak igain. Vale, ya sí hablamos de eso. Nanean bakarrik erakan, ya? Beste zaz. Naranja bihurtzen. Ja flipatzen nahi nahi, zamen ze gauza raro diren. Mesedez. Irekitzea beha bidea.
zer zait, hau. Zaten du? Hana bendatorra. Baina ez duz sumonat. Kontuz. Lehenago berdina gertatuk zaitu. Joe. Ja. Dax, ber, oain bai, zeurenik. Beste bitxoixo hauek zein ditut galduarazi? Bien. Konfundituta daritz. Guantelete hori dauzkatu eta marmila, Bax. Kontuza, beste bilagoken zautzeitu eta zen ja. Joder. Puta madre. Ai, ama, ja, bale. Ja. Hau ja azkeneko zaiaketa. Ondartzen bat zait, bien. Bestela, zuzenok amaitu. Zuzenok amaitu da, hau egin dago, Bera, orain ez dago. Zuriko tipoa, ez daki. Zer gauzak gara da. Hau da, borrok parako zera. Arauketan kapana lortzeko io nivelez mordoa eta elektrifikatu. Un parra ingo dut.
Joder, talen hori banau. Eskalatzen. Acá nadie hace. Horiz. Ez da txarra, baina nik nahi hau gutxi batan. Ez que ezin ezkun horra. Baina horren boka zeko, benetan. Ez que tipo, a ber, bat berde garbitzeko eta gero ja bere mundure bueltatuko. Beste bidea iritikoek eta hartara urrengo geran. Ero urrengo geran, behin katana hau edo beste bat zein dakoan, grateatutakoan, orduan jungo naiz. Halere, ibarei, bosai kalte gehiago ingo jo, hau. Martillo, hauek. Un cristante revelador. Eta beste bat dator, Benetan. Estamina gabe eta Salazar. Farmeatzeko toki ona, ez dela. 5.600 behira. Mago bat. Ez detengo bosa, behira. Mago bat ona da bosa egiteko. Insanity, bale, frakasatu du. Pila bat kentzen dio mago ekagoi. Mago hori dute ona, norbait tankeatzen mago, behar pila bat kentzen dutela. Ni tankeatzen dut. Hori da magoen ona. Arrested this. Va behar egin dezala. Lehen ipasetan. Garbitu zala. Ondo etortze zait dauntokian egotea. Porque hoxe libratzen nahi dut. Hora joan berdez, beha da ontokiora. Madre mía.
Bueno, zuzeneko gaur nere eguna ez da. Eskaera pentsa ez zaudela pari honetan da pesketaritza gozian. Ai, ama... Gaur ez da nere eguna. Ja, hemen utziko dugu bestela zen gobea eta... Zeratuko nahiz objektu hori hartzen zingoet baina. Bueno, efige humana bat dira. Hala. Total. Eta... Hori, behiratuko turrungoako katana hau merezi du nigotzea, katana de acero negro hau. Eta hemen usten dugu, ez dugu gauza askoen, egia zen. Hori berrezkoetzen ez gogo, ez daukoten dut zerren. Baina, bueno, zengo dugu ba. Espero zuen guztuko izan dara, enbeste eriot. Eta, beno, bihar ez dakite ingoten zuzenekoa, abisatuko dizuet beti bezala Twitterretik, nire Twitterra, gogoratu @deprobidh. Eta, ale, bihar arte, agur.